London. Yes, but it's on the podium in Rio here in 2016, but already it's on day one. I wonder what Arasagi is going to have to do something special. We need your support, ladies and gentlemen. Let's join them. Arasagi now coming towards the sprint. We're getting an indication of where he stands. 1.1 seconds. He's in top. Going to be about 2 second penalty. We can believe India still going at one. Bueno, Ander, Rio 2016, ametsa amaitu da. Bai ez, eta amaitu da, eta ez modurik onenean, ez, finala ez da erabat ondo atera, eta, bueno, pena bat izan. Lehenengo batean, zuk Bizkarralderekin pixka bat ikutu duzu, mailaren iritsi bezen pronto esan diozu, ja lehenengoan ukitu duzula, buruak pentsatzen dut halakoetan lan egiten duela, ez da jaitsieran bertan. Bai, horrelako kasutan gogorra izaten da, batez ere ibilbidearen goiko partean horrelako akats bat egitea, eta zama handia da jetxiera osoan zehar, ez? Ni saiatu naiz, jetxiera duina mantentzen edo, eta bukara arte hala izan da, nahiko txukuna ditu naiz, baina gero beko partean beste akats txiki bat, beste bate bat jo dut, eta ja, 4 segunduko penalizazioekin aukera gutxi dago, eta azkenean hala izan da. Azkenean perspektiba batzutan galdu egiten dugu, Rio da top munduko maila altueneko leku batean 8. egitea ez dago gaizki, Beijingen 4., Londonen 4. eta Rion 8. 3 diploma da, azkenean balorazio positibo bat ere atera beharko dugu guzti horretatik. Bai, ez, horrela begiratuta, bai, horrela da ez, baina gaurkoan nik uste dut aukera nuela domina lortzeko, batez ere forma honean agolako, eta nik uste gaur nire maila eman izan manu, gutxienez dominen burukan egon nintzela, eta batez ere pena hori ez emaitza lortzegatik, baizik eta finalean nire mailan ez egoteagatik. Horren atxeen hartza dukatzen da? Bai, orain ja denboraldia bukatugu, orain ja deskantxo pixa bat egin, eta erabakiko datorren denboraldiko zer egin eta nola prestatu. Eskerrik asko, zuei.